Primeran fe bat. 151, ultramotibatuak. Bueno, negua kolpetik sartu zaizue, beraz, horre, asteartetik aurrera. Ez dakit ikusi ote duzu norbait hor zure etxeko lehioti begiratuta eskiatzen edo bakizu aprobetxatzen elurra egin dula. Ze seguro hemen egin izan balu, honezkero ben Miramongo gainetik jeisten ikusiko gendula baten bat, naiz da erosketak egitera joateko izan. Biziketan bat ikusten da, baina eski egin eta ez. Eski egin eta ez, bueno, hemen ikusiko genuk ez, hemen bakizu ze grina daukagun. Horrelakorik ez dago Alemanian. Ez, bueno, Alemanian bada jende kirolaria mundu osoan bezala, baina nik usteet Euskal Herrikoa guztiz ezoikoa dela. Zer, nik ez dut ezagutzen, ez da hurbildu ere, Euskal Herritara bezain beste kirolarekin guztiz obsesionatuta bizi den beste jendarterik ez da, eta bai kirola modu neurrigabean egiterekin, eta baita kirola kontsumitzearekin ere ez da, modu pasiboan. Nik uste, Euskal Herrian oso zaila dela kirolari bizkarra manda bizitzea, ze kirola, zu nahi ez izan da ere, kirola sartzen da zure eguneroko bizitzan, ez da? Obsesioa esan duzu, Daniel. Euskal Herrian jende asko goizeko bostetan esnatzen da kirola egitera, nik hori ez duten joan ikusten. Eta areago, kirola hobi moduan egiten duen jende askok, entrenatzaile profesionala ditu, hau da, entrenatzaile pertsonal batekin, bat dieta bat ipirtzen diete, eta gaina ordaindu egiten diete entrenatzaile hori, eta berez kirola hobi moduan duen jendea da, eta nik hori ez dut beste inon ezagutzen, ez da? Ni paseoan noanean, eta kirolari ultramotibatu hauetako bat ikusten dudanean, ni triste jartzen naiz, ni humoriak benetan bikastu egiten dit, eta, karo, Euskal Herrian nik ezin ditut 10 metro egin hauetako kirolari ultramotibatu bat lasterka antolatu gabe, hemen bai. Profesionala bazara, bueno, baina... Bai, hori ulertzen duzu, baina. Baina hobi moduan horrela ibiltzea, pixka bat, bueno... Bai, naturara edo mendira irteteak, markabila eta zure buruan neurtzera pixka bat, ez dakit, delirante iruditzen pixka bat. Aisialdia kalkulatu, planifikatu, neurtu, eta etekin eta ez dakit, produktiba etekin lotzea, ez da, marka batekin, errekor batekin lotzea, ez dut gogoko, Azkenean nik lotzen dut hau, aisialdean fitxatu behar izaterekin, ez da? Ia lanera joaten da jende hau, albera aisialdean, eta pausua kontatu, eta... Bai, begia da. Eta niri triste iruditzen zait, mendira irten, eta imaginatu, ez da, zure Strabako ibilbidea egiten, erlojua duzu martxan, eta, karo, zu iristen bazean, imaginatu, ez dakit, orkaz bat ikusten duzu toki eder batean, baina zure marka egin behar baduzu, eta igande hortan, entrenatzaileak esan badizu, ordu terdin ez dakit zei bilbide egin behar duzula, ez zera geratuko hori ikusten. Edo lore eder batzuk ikusi badituzu. Eta ez dakit, ni naiz, mendira noanean, zatuarekin eta xerra empanatorekin joan zale, eta ez... Eta lasa ibiltzeko... Alemanian ez da adibidez kirol egunkaririk. Ez da, markarik edo hasik ez dago. Eta egunkarietan kirolak oso toki gutxi hartzen du. Toki gutxi zen bada, toki gutxi. Horri bat. Horri bat? Egunkari osoan, bai. Eta orogar kirolak guria, baina askoz toki gutxiago du komunikabidetan. Gero bai, futbola gustatzen zaion jendeak, noski, bere estadio joaten dira, eta oso sutsuak dira, baina horrek ez du gizartearen esango nuke zentru hartzen gurean gertatzen den bezala, ezta? Eta nik lagunak topatzen ditu denean taberna batean gara gaur horatzeko sekula ez da kirola ez da bai da gai bat. Eta fenomeno kuriosoa gertatzen dira, adibidez, nire lankide asko atzerritarrak dira, nire lankideak ez dakite Berlinen ze futbol talde dauden. Nik esaten badiet, Berlinen bi futbol talde dauden, nik esaten badiet, Hertha edo Union bi taldeen izenak ez dituzte ezagutzen. Eta zuek imaginatu Donostian edo Bilbon pertsona batek, naiz eta kanpotik etorritako izan, ez jakitea Reala edo Athletic zer diren. Zinezkoa da guztiz pentsazina da.